Hasiera moteko, bueno, pues, zelan datorren zapatuen jokatuko dan Markinen Xisteraren txapelketa, eta gu, udaletxetik lehenengota bat, bueno, pues, emoten dutzugu agurre, eta txapelketa hori Markinen jokatzen dalako eta jokatzearren, eta, bueno, pues, gure aldetik esatie, bueno, pues, Xisteraren proiektua, udale honek, bueno, hasieratik laguntza eskaini dotzela, eta laguntzeko asmo horrekin jarraitzen dugule, eta, bueno, pues, aurrera begirebe, bueno, pues, jarraitu deizela, bueno, hildo horretatik, eta, zestapuntak behar daben laguntza hori eskaintzen eta bultzatzen, ez? Eta beste barik, bueno, pues, berbie, eurei emango dutziet. Gure mezua harrobia da. Hau da, harrobia bultzatu nahi dugu, harroberik gabe, ez bai dago etorkizunik, ez gazten ilusioa berreskuratu nahi dugu. Bai nahi dut aipamen baten, eta uste, herri danetan entela, emakumei buruzko daukagun, eman dugun apostua. Eta bereziki Markinan. Markinan daukagu, oan fitxatu edo gure sistera hontan sartu den izara garbe. Hemengoa behaz, sopozik, eta harro, daude izarokin, sartu dugu zuzendari batzordean, hori garrantzitsua da, azkenean jokalari bezala ondo dago, eta sustatzaile bezala ikastolatan, baina zuzendari batzordean ere izatea hauz bat emakumina, jakindu gainea, zestei buruz, hori garrantzitsua da. Eta esango dizuen, nahiz eta hilabete gutxi hasi dela gurekin, oso lain bikaina dutzen, Xistera barruan, nahiz eta emaitzak geroago ikusi. Oan, sustapen arloa ez da egun bat beste ikusten dena. Ordo, atzetik lan asko eta gero azalduko ja nolako lana izan. Eta bukatzeko, bueno, badakizue beti bezala internet bidez, mundu guztira zabaltzen dela, irudiak, pelota izin irudiak, finalak, bideoak, eta nahiz eta Markinak bihar izan ez, porque mundu guztian ezautzen dute nik ondo Markina ze historia dakan pelota munduan, bueno, honek ere, bueno, laguntzen badu apur bat, meserak izango da. Berriro udalari eskerrak. Eskerrak izan duten jarrerakin Xisterakin, bai hasieratikan, bai bidean, eta hurrengoan epetzatzen dut, nahi du pentsatu horrela izan bada. Pentsatzen dut, dude ez dakat, baina, bueno, nik horrezten dute horregoen laguntzateko. Eta bukatzeko, bai, deialdi berezi bat, Markinako pelotai herria finale etortzeko, baina bai peloteik izan dira nahi. Zergatik, eurak momentu baten izan dira gaztiak, pelotan hasi dianak, eta seguru ilusio pila batekin hasiko zirela, ezta? Oan etortzen badira Markinako pilotalekura, nik uste berreskuratu dela ilusio hori. Oan daken gaztia daken ilusio hori, eta deialdia da etortzeko ikustea gaztiai, eta animatzeko. Posamen aldu jakune udalera, bai, Xisteran proiektuan hasieratik eta ingun zan jaixen egitarauen oso zelan sartzeko, eta, bueno, Xistera proiektuaz implikaute gau izanez, pues, aurrera botateko jaixen ekimenen baron, bai diruz laguntza eta bai infrastrukturakin bai. Eta gero aparte gabiz hartzen bai, bueno, nesken kirola zelan bultzatu da sustatzeko. Eta Xisteran barotik aparte beste ekintza batzuk eta etxen gabiz, da honaz proiektuaz, hori bikustugu, positibo. Bai, gaztien alde etxen da apostu udaletik, eta bai nesken kirola bultzatu da sustatzeko. Da proiektuaz bat etxogu, da ia frontoie beteten dan zapatuen. Esperantzi, bueno, urtarri jan behatziko esperantzi oso positibo izan, eta bengun berria. Xisterantzako oso garantzitsua dela Markinako herrian be torneoa jolastea. Deno dakigu, Markinako herriak ze historia duan, izan ditun pelotari referente asko eta zedo zergatik deitze zaio unibertsitatea, bertako pilotalekuai, horrek esan nahi badu, eta bueno, horren argibide bezala, irudi bezala emendako Josu ere, atain, jokalari handi izan dakoa bere garaian, eta hemen Mordoba dago, ezta, jokalari izan dakoak, eta oso izen handikoak. Historia handia daukatzean Markinak, eta orduan Xisterantzako ere, oso garrantzitsua da Markina hor implikauta otea, udaletxek sensibilidade hori agertzea eta bultzakada hori ematea,
eta markinantzako ere, nik uste herriarentzako ere, sistema proiektua eskutik jutea, egia esan oso garrantzitsua izango dela. Nika eskolian arduradunenez, esan, eskerrak udaletxea hainbeste bidero motzete, noi eustabe mota. Esan, Igonek esan daen modun, hau proiektu bat luzerako dala, ontsa hasi da, erroberi bueltak emoten hasi da, kostaku benetan lehenengo buelti emoti. Da, importantiena da, eskolak danak batute gauzela, gero eskola batzuk besti baino egul biherke itxuen bidabe, besti sakatzeko eta erakusteko nola enbidizen gauzak, da horretan gabiz, horretan hor eskertut eta asko margineko udalai, lehemozkune laguntza gaitxik, eta esan gutzako batipat eskola ardura dunentzako proiektu oso ilusionanti dela, zesti azkenen gurtitan kapakaidan egonda, salida barik, eta geuk bueltaka da bueltaka, pestote eri emotze gule, gazti ilusio mantenitzeko, da biherrin, da atzenin geupe apurtxu bat pila kargetako, ilusio mantenitzeko, da beste kirol bat, baino geixa dala konturetzie, ez bakarrik batxik izan da modun bebai, nesken asuntu gaitxik, eta gauza asko da, bertan proiektu barrun sartute, da oin bakarrik atzeaku, biherra etxi, da aurra segitzie, da, ni pentsetot, gaina, zeintzu jokatzen da ben finalin, finala interesanti izango da, baina importantia haue dala, ekinaldixe da jaialdixe beraz, pelotarixek jokatzen da bena baino, antolakuntza ondixe da atzetik, da gero faiuekin bekesiko gu, da importantiena da, zesti egoti, da aurrera begitzia. Lehenengo ukogu nesken final bat, apurtxu bat gabizetzen, egiz izan oinarte neskak egondi jokatzen, baina apurtxu bat bitizen da, apurtxua lotzati modun, ez da, inak ez dakixela non dago esan, da, aukeratu guz neska batzuk, izan on bitxartez, da gabize, txapelketa jokatzen dizen lekun, neskak ipintzen, da, por ejemplo, Markinen Izarok ez da jokatzen, bera izango dalako arduradune eurekin, nervizuk eta kentzeko, da gero, gaztien mailan daukeuz, motrikuar bat, goixerri eta frantzez bat, da besti zin, motrikuarak eta frantzesak naztaute, ez da. Da, atzenin, hor lautik esalik egu, 75 edo, etorkizune hor dauela, ez da kasualidadi zen eureke klasifiketik, gaztiko oso ondo jokatzen dabe, ez maz, lehenko nion ginen gu berbetan, bat igul, txapelket izan defendenzela amaitzen da, igul urrengo inagoiko kategorizan sartuko gule, zoriak geure gauzi da, zenbakarrik ez da aztertu biher jokue, guk aztertzou kompromisu, komportament da jarrerie, da komportamentue, da lagunen respetua. Horre gauzak oso importanti dira. Da gero nausixetan, jokatu heldu die Danborondegi da eki, da gero Jagoba da beste frantzesa, bai.